hobeto ematen dio, Kontuz, datik igual. Igual ingo ditugu bitalde, zenba gaude, a ber. Bat, 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bat. Pelota behar deu. Azkar jun pelotan bila eta gari bat dugu. Gaur da pixka hartzeko la pixka de bat trukoa eta pixka kontareko. Horrengo aztetik aurrea, baina egin dugu. Oye! Vale. Ondo, Venga, equipo, adi, corre, que te pillo. Estamos tratando.